Garraio sailak bat egin du Espainiako gobernuaren garraio publikoaren hobariarekin eta ehuneko 50erainoko deskontua ezarriko du Euskotrenen bonuetan, iraila eta abendua bitartean. Egako batzar orokorrean bildu diren Euskal Autonomia Erkidegoko garraio operadoreek euren borondatea azaldu dute deskontu handiena aplikatzeko, eta hobariak irailaren batetik aurrera martxan jartzeko tramiteak hasteko adostasunera heldu direla jakinarazi da. Euskadiko erakundeek uste dute garraio publiko osoan deskontua ehuneko 50era igotzeak 14 milioi euroko gastu gehigarria ekarriko liekeela ogasunei. Adierazi dutenaren arabera, Euskadiko erakundeek uste dute garraio publiko osoan deskontua ehuneko 50era igotzeak 14 milioi euroko gastu gehigarria ekarriko liekeela ogasunei. Euskadiko garraio agintarintzan gauden arduradunek nahi duguna da Euskal herritarrek garraio bonoan hobaririk handiena izatea. Herritar guztiei mesede egingo dien neurri sozial eta ekologikoa da, batez ere klase ertainei eta langelei lagunduko diena. Gainera, garraio publikoa sustatzera, garraio pribatua galaraztea eta ondorioz CO2 isurketak murriztea bideratuta dago. Eusko Jaurlaritzaren aldetik, Euskotrenek 3 probintzietan dituen zerbitzuetan hobari handienera igotzea erabaki dugu eta hala azaldu dugu gaurko bileran. Ehuneko 50ko deskontua izango dute bidaiariek irailetik abendura. Erabaki honek 2 milioi euroko inbertsio gehigarria suposatuko du. Euskadiko gainerako garraio operadore eta erakundeetako arduradunek borondate politikoa erakutsi dute gaur deskontu handienera iristeko. Erakunde bakoitzean ura martxan jartzea zer nolako eragin ekonomikoa izan dezakeen ogasun arloek aztertzea nahi dugu adostasunetara heltzeko beti ere administrazioen ahalekin partekatu batean oinarrituta.